Oinez noan bitartean, aspaldiko partez aize. Informazioa zaindu, egokitu eta gizartearentzat modu argi eta eskuragarrian zabaltzeko ondu du Asier Larrinagak zenbait gako kazetarientzat zientziaren komunikazioaz liburua. Kazetariei bidea errazteko saiakera. Asier, lankide urtaskotan? Bai. Gure euskararen maila zaintzen egoten zara, Euskal Telebistan? Bai, zuena, kazetari guztiena, programetako lankidena, bikoizketako gidoien, EITBek euskaraz egiten duen, egiten dituen produktu guztien euskara zaintzea hori da gure zerbitzuaren, EITBko euskara zerbitzuaren ardura. Izan da zure ikergaia, libururen baten edo besten, eta hizkerak nola moldatu, hizkerako lekialak nola sortu, gazteen gana nola hurbildu eta bar, idatzi duzu horri buruz. Egia esateko liburu bi. Bata lehenengoa tesia izan zen, EITBek, zehazki esan da, EITBek euskararen sustapenean zer egiten duen, eta zer egin duen, ze betekizun izan duen, aztertu nuen tesian. Eta hori liburu formatuan atera nuen gero Udako Euskal Unibertsitatearekin. Eta handik gutxira martxa hartuta animatu nintzen, eta euskara kolokialari buruzko beste liburu bat prestatu nuen, hori ere Udako Euskal Unibertsitatearekin. Eta hor euskararen erregistro kolokialak, eta gazte hizkera, eta horre gauza guztiak aztertu nituen bai. Erabilgarri baten erabiltzeko geuk bebai. Kazetariok, izango dalako liburu barriaren helburuetako bat bebai, Euskal Filologian lizentziatua, baina biologoa bebai. Filologoa baino lehenago biologoa. Hori nire lehenengo interesa zientziak izan ziren, zientziak Leioako Unibertsitatean egin nuen karrera, eta hori izan da nire lehenengoko interesa. Eta ez dut inoiz galdu, gero bizitzak beste lan arlo batzuetara eraman ninduen, baina nik zientzia gaietan beti izan dut interesa, beti irakurri izan dut asko, divulgazioa eta asko irakurri dut, liburu teknikoagoak ere irakurri ditut, eta ez dut inoiz interesik galdu, eta egunkariak eta hartzen ditudanean, eta telebista bera ikusten dudanean, eta zientzia gaiak lantzen badira, berehala egotenaz adi eta berehala egotenaz arreta zentzuten zer esaten den. Jakintza, sasi jakintza, memeak, irudiak, objetibotasuna, audientzia, zenbat termino oso ezagun izango ditugun liburuan bebai. Liburua ez da oso lodia, orrialde gutxi dira, erraz irakurtzeko modukoa, baina aztertzen diren gaiak asko dira, eta interes handikoak, ez da, sasi zientzia. Gaur egun, konturatzen ez bagara ere, sasi zientzia zinguratuta gaude, kazetariak zientziaz informatzen duenean, orain jakitun egon behar du. Adi egon behar du eta erne, ze konturatu barik, bera ere horretan jauzi daiteke ez da. Sasi zientzia zer dan, sasi zientziaren kalteak, segaitik den txarra sasi zientzia hain zabalut egotea gizartean, horrelako gauza kontatzen ditut. Objektibotasuna, kazetarien kezkarik handienetako bat, objektibotasunez jardute izaten da, baina zer da objektibotasuna zientzia gaietan, hori ere kontatzen dut. Gero, kazetariak zer rola hartu behar duen, nire proposamena da, nik hemen liburuan bultzatzen dudan eredua da, kazetari bidegilearena. Gainera, bidegile hitza asko gustatzen zait, euskeraz oso ondo dago aukeratuta hitza edo irudi oso polita sortzen du, ze bidegilea da gurekin batera bidean aurrera doan, ez da, kazetaria... Laguntzen diguna bide horretan. Hori da, laguntze, hori da kontzeptu, ez da, bidegilea edo kazetariak zientziaren komunikazioan ez du izan behar gainetik dagoen figura bat, gurekin batera bidea egiten laguntzen digun
pertsona izan behar du. Eta, bueno, hori da, liburuan denbora guztian azpimarratu nahi dudan ideia. Liburu berezia gaur, guretzat be bai, eta hitz egingo dugu, gauza asko, ia zetarako denbora ematen digun, geu biak hasier eta beste baten bat be gonbidatuzu elkarrizketara. Bai, hau literatura programa izan da, nik nire bizipena kontatu nahi izan dut, euskal literaturara zelan hurbildu nintzen, eta ni euskal literaturara Labairu ikastegiaren udako ikastaroen bitartez, edo udako ikastaroetan hurbildu nintzen, eta Labairuk euskal literaturaren sustapenean egiten duen lana programa honetara ekarri nahi izan dut, eta horregatik Igone Etxebarria Labairu ikastegiaren zuzendaria, eta Labairu ikastegiak ateratzen duen idatz eta mintza literatura aldizkariaren zuzendaria gonbidatu dut, nirekin batera eta zurekin batera, hau guztia ahotan hartu eta solasaldi bat egin ezagun. Behin eta berriro egiaztatu denez, alabaina, zientziaren komunikazio publikoa divulgazio hutsean oinarritzeak ez du funtzionatzen. Ez baitu lortzen ikusentzulek zientzia hobeto ulertzea eta gehiago estimatzea. Asier, kazetaritza profesioari buruzko gogoetak egingo ditugu, da informazioaren aurrean eta batez be, zientziari dagozkion informazioen aurrean, zer egin beharko genukeen erabakitzen da liburuan? Bai, bide bat erakutsi nahi da liburuan, ez da, zientzia gaiak lantzen dituen kazetariarentzat, nik kazetaritza eredu bat edo lanbide eredu bat erakutsi nahi izan dut, ez da, asko aipatzen da divulgazioa eta horrelako terminoak eta denon buruan daude, baina nik hemen liburu honetan proposatzen dudana apur bat harago doa. Ez da divulgazioa, kontzeptua ez da hori, kontzeptua da bide gintza edo bide lagun izatea. Batez ere, bide lagun izatea. Hori da kazetariari edo zientzia gaiak landu behar dituen kazetariari proposatzen diodan eredua. Bide lagun izatea. Kazetaria espezializatuta egon daiteke, zientzia kontuetan, baina normalien kazetariok gauzasko egin behar ditugu, eta gauzaskoren arteko zubilanak egin behar ditugu, eta purtsu bete ezberdintasun hori, ez da? Albiste ekonomiko bat edo albiste politiko bat ematen dugunean, agian iritzi ezberdinak topatu behar direlako, zabaldu ikuspegia objetibotasun hori deitzen dioguna, baina zientziari dagokionez gauzak aldatu egiten dira. Bai, horregatik esan dut beste eredu bat dela, ez da? Esate baterako ekonomia gaietan eta ibiltzen den kazetaria moduren batean esateko mesulari bat da. Baina, eta ibiltzen da, alde bateko eta besteko iritziak biltzen, eta, kazetaritzan hori esaten zaio objektibotasuna, alde guztien iritziak biltzea, eta hartzaileari, telebista ikusleari edo dena delako irakurleari edo, horiek aurkeztea. Baina, zientzia gaietan objektibotasuna ez da hori. Objektibotasuna metodo zientifikoak markatzen du, metodo zientifikoaren bitartez lortzen den informazioa, hori da informazio objektiboa, eta orduan kazetariaren lana ez da iritziak kontrastean jartzea edo alde bateko eta besteko iritziak biltzea, kazetariaren lana da informazio objektibo hori metodo zientifikoaren bidez lortu den ezagutza objektibo hori publikoaren esku ustea, ezta? Eta horrek zer esan nahi du? Esan nahi du alde batetik informazioak testu inguruan jartzea. Ze askotan, informazioak ematen direnean, hartzailea, teleikuslea edo egunkari baten irakurlea edo irratiaren entzulea oso modu urrunean ikusten da. Eta, zientziaz informatzen denean ikuste dut hori ikuspegi hori aldatu behar dela, ezta? Ikuslea hurbilago sentitu behar dugu, edo kazetariak hurbilago sentitu behar du, eta kazetariak informazio horretara heltzen lagundu behar dio. Esaterako, testu inguruan jartzeak esan nahi du ikuslearentzat edo entzulearentzat informazioak ze garrantzi daukan azaltzea. Hori nabarmentzea, ze askotan, gauza kontatzen dira eta entzuleak esaten du, da niri horrek zer. Bidegile esaten duzu, bidegile lana egitea, azalpen horiek ematen eta gauzak errazten eta gauzak diren moduan kontatzen, noski? Bai, esaterako oso adibide polita gertatu zen orain dela gutxi, Donostian ordenagailu kuantiko bat edo ipini dute,
eta bueno, horren inguruan zarat asko eginda, eta gauza asko kontatu dira, eta egia da oso gai importantia dela, eta Donostian ordenagailu kuantikoa jartzea oso gauza garrantzitsua da, esan dezagun gure gizartearentzat, bueno, zientziaren abanguardian jarriko gaituelako, baina jendeari ze azalpen eman zaio, jendeari ze kontatu zaio. Bueno, hori bili dira esaten kuantika zer dan, mundu kuantikoa zer den, eta bueno, honelako adibide batzuk ipini dituzte, ez da esate baterako pilota bat frontoi baten hormaren kontra botatzen denean, pilota horrek ezin duela horma zeharkatu, baina mundu kuantikoan baietz, eta, horrek ez du ezer esaten, osea, ikuslearentzat hori ez da, ezer nik ez dut ezer ulertzen hori azaltzen didatenean. Ez, ikusleari kontatu behar zaiona, ez da kuantika zer den hori ulertzen oso gauza zaila da, kontatu behar zaiona da, ordenagailu horrek ze onura ekarriko dizkigun. Esate baterako, medikuntzan aurrera pauso handia egongo da, ordenagailu kuantiko batek prozesatze ahalmen handia daukalako, ez da? Orduan, ahalmen handi horri esker, adimen artifiziala erabili izango da, esaterako, erradiografiak irakurtzeko orduan, diagnostikoak egiteko orduan, hori da ikusle batentzat edo irakurle batentzat ordenagailu horrek daukan garrantzia, ezta, medikuntzan aurrerapauso handiak egongo direla, zibersegurtasunean ere aurrerapauso handiak egongo direla, eta orduan gure komunikazioak seguruagoak izango direla horrelako makinei esker, hori da ikusle batentzat, herritarrontzat, publikoarentzat ordenagailu horrek daukana garrantzia, ezta hori da azaldu behar dana. Nik aukeratutako liburua da Euskal Herriko Alegei Pointa Kondairak, Luis Barandianek idatzitakoa. Eta, izena berak dien moduen da pixka bat bilduma bat, bertako Euskal Herrian egon diren ipuin, alegia eta historio ezberdinei buruzkoak. Historia hauek asko izan dira, baserrietan eta hau transmititu direnak, generazio. Eta, bertan ikusi aldugu apurtxu bet, gure historian eta gure arbasok eta pentsatzeko aukizori izan modu ezberdinek. Azkenean, historio hauetan, aizladatuta ikusten dire pixka bat erlijio kristaua eta paganoa. Eta, amaitzeko esatea, nik aukeratzean arrazoia dela bat ez be, igual txikitan eta entzunde aukindo da zen historiak eta igual apurtxu bet, oroitzapenen kutsa batean gorretu aukindo da zen historio horiek, ateratzeko aukera eman doztela, adibidez, ez dakit, makilak izkin historioa. Konpartitzen dudan, kezka bat, demokraziaren oinarria, bai iruditzen zait, pentsamentu kritikoa duten pertsonek osatutako sistema bat izango dela, eta horretarako informatuta egon behar zara. Erabide publikoak, gainera, esaten duzu, zerbitzu publikoa eskaintzen denien, eskaini behar duzu, eta tresna horiek eman behar dizkiozu, hiritarrari informatuta egoteko, bai, zientzia albisteak ze garrantzitsuak diren, gaur egun, aldaketa klimatikoa, esaten gabiltzena, gero iritziak entzuten gabiltz, niretzat ez existitzen, ez da zuretzat edo ez, iritziak hemen kanpoan geratu beharko dira esate baterako. Pandemia batetik gatoz, ze garrantzitsua informazio guztiak oso ondo kudeatzea, oso ondo azaltzea, eta hiritarrak oso ondo barneratzea, bai? Bai, esan dituzun ideia hori guztiak, benetan egia da kateatuta daudela, ezta? Aske izateko, libre izateko, herritar behar den moduko izateko, informatuta egon behar da, eta benetan behar den moduan informatuta egoteko, erreferentziazko edabideak behar dira. Zeintzu dira erreferentziazko edabideak zalantzabarik publikoak. Publikoen atzean ez dago sasi interesik, ze edabide pribatuen atzean askotan interes ekonomikoak eta beste erabateko interesak egoten dira. Orduan, benetan informazio onaren, informazio objektiboaren bermatzaile edabide publikoak dira, eta orduan oso importantea da edabide publikoetan honelako gauzekin jabetuta egotea. Beste adibide bat ipiniko dut hor liburuan badagoena, sasi zientzia aipatu dugu lehen, ezta? Esate baterako hor leku askotan entzuten dugu
hipersensibilitate kimikoa daukan jendea, zetzartua bizi den, badirela batzuk, etzetik ere irten ezin direnak, badaukilako gai kimikoen aurrean olako beharreztan moduko erreakzio bat, eta batzuetan esaten da produktu kimikoak izaten direla, beste batzuetan esaten da uhin elektromagnetikoak edo izaten direla, badira horrelako kasu batzuk, ez da. Orduan, horren aurrean zer egin behar da? Horren aurrean jakin behar da, hori guzti hori ez dela egia, zientziak aztertuta dauka, eta horrelakorik ez dagoela, hipersensibilitate kimikorik eta hipersensibilitate elektromagnetikorik ez dela existitzen, eta orduan, informazio hori eskuan daukagula hartu ditzakegu erabaki ondo informatuak, ze hori jakin barik, batek pentsa lezake, orduan, eraikin honetan, ez dakiz eratako isolamendua jarri behar dugu, ez horrelakorik ez da behar. Ez hauzpotu historio horiek adibidetan jartzen duzuna, oso modan dagoelako bai. Telebistan orain norbera kontatzie, berari gertatzen zaizkionak, beste kontu interesgarri bat horrekin lotuta bai. Zelan aldatu da, informazio iturriak danon eskura daude gaur egun, eta norbera ere izan daiteke informazio eskaintzen duena, norbera izan daiteke informazio iturri bai. Horrek dakarren nasmaz horretan, ze garrantzitsua honelako albisteak, autoridadea daukan baten batek kontatzen dizkizunean. Hor dago hedabide publikoen garrantzia, ezta? Babes publikoa, hedabide publikoek bete behar duten zeregin hori hor dago, ezta? Zehoztantzen, hori gaur egun, internetera sartzeko modua daukan edonok zabaldezake edozein informazio, burura etortzen zaion edozein gauza, ez da, orduan, bintzat hedabide publikoek berme bat ematen dute, hor filtro batzuk, iragazki batzuk badaude, hor profesional batzuk badaude, eta, garantia bat eskaintzen dute, ez da berme bat eskaintzen dute. Zientziaz informatzeko dekalogoa, zabalik daukadan horria, eta hemen, 10 puntutan, apurtxuet, gaur egunera ekarrita, badalako liburuaren indargunetako bat, gaur egun irakurtzen zu, eta, oso ondo dago, adibidei dagokien ez eta bebai, egunean jarrita, basabiltza zier, Euskal Irrati Telebistako erreakzio handian lanien bebai kasetari zinguratuta, ze garrantzitsua, hau, barneratzie guk bebai kasetari moduan, ze garrantzitsua, arduradunek eta lantaldeek hau guztia barneratzie bebai, ez da? Bai, liburua ez da oso mardula, baina edozelan ere pentsatu nuen, azkenean hor dekalogo hori jartzea, lagungarri moduan ez da, dekalogo horren bitartez, harin, kasetari batek azter dezake lantzen ari den informazioa ondo landuta dagoen ala ez. Eta, hor, 10 puntu dira, batzuk nabarmendu daitezke, nik nabarmenduko nuke batez ere informazio agendaren. Zelen, aipatu oso gauza importante bat, kasetaria ez da oro jakilea, eta kasetaria gauza askotan ibiltzen da, batzuetan ekonomian, beste gauza batzuetan, beste arlo batean, zoritzarrez, edabidetan ez delako egoten zientziari eskainitako atal berezi bat, arlo berezi bat. Ez da, orduan, zientziaz informatzen duten kasetariak gehienetan beste 1000 gauzatan ibiltzen dira, ez da. Orduan, ze behar du horrelako kasetari batek? Horrelako kasetari batek behar du agenda bat, kontaktu agenda bat ondo landua eta kontaktu honekin, esaterako unibertsitateko irakasleekin, ikertzaileekin, eta, horlako agenda bat eukitea oso importantea da, eta gai jakin bat landu behar denean, oso garrantzitsua da jakitea nori deitu behar zaion, horretaz ondo informatzeko eta informazio ona eskuratzeko. Gustatu zaitu bai, errespetua pertsonei zor zaie, esaien iritziei, asko divertitzen garalako segurazki debate programak eta ikusten, eta gai politikoi dagokien ez eta esate baterako, oso divertigarria izan daiteke, edo alde ezberdinak entzutea, baina zientzia gaiei dagokien ez kontuz, ez delako, metodo zientifikoa jarraituta, espada zuk esaten duzuna, ez da informazioa eskaintzen ari zarana, eta hori ere oso kontuan izateko modukoa. Bai, eta, lehen aipatu dugun kasuan esaterako hori hipersensibilidadea daukan pertsona baten aurrean ze jarrera hartu behar du kazetariak, jarrera hori da. Errespetua zor zaio, ez da personari zorotzat hartu behar, ez zaio barregin behar,
bere ideiak ez dira zabaldu behar, edo bere ideiak behar den markoaren barruan sartu behar dira, eta behar den azalpena eman behar da, baina pertsona errespetu sartu behar da, eta horretaz informatzen denean, pertsona lehentasuna da beste guztiaren gainetik. Ciudad feminista, Leslikern idazlearena, espazioaren inguruan gogoetatzeko oso liburu ona delako, eta gainera bere perspektiba edo esperientzia propiotik hitz egiten du Ipar Amerikako hirien inguruan, eta referentzia asko agertzen dira, pelikulak, seriak, eta polita da bai. Aixi Arroza zen beltzuria aukeratu dut, narrazioa, saiakera, poesia, kronika denetatik uztartzen du, zaila da sailkatzen, baina irudimena pizteko liburu benetan ausarta eta erakargarri egiten zait, badago ahotsaren bilaketa, bere aitonaren figuratik abiatuta, eta bertan nahastu daitezke Pasolini eta Txirritaren ahotsen oihartzuna esaterako. Eta uztarketa hori, kronikarena, saiakerarena oso interesgarria egiten zait. Noizbait neronek ere bide horretatik joan ahal izateko. Asko dira, eguneroko bizitza oso ongi islatze-dutenak, baina niretzako ongien eta sakonkien Natalia Ginzburren familiako lexikoa. Hitzontzikeriak esaten zuen gure aitak ondotik pasatzean hitz bakarren bat harrapatuta. Nazkatuan auka zuen hitzontzikeria horrek, segitzen zuen bere langelara joan bitartean. Labairu Fundazioan lanien Igone, Bai. Euskal kontuak eta Euskal gizarteari interesatzen zaizkion kontuak gizarteratzen, euskara bultzatzen, zenbat lan egiten, ia menderdiz, bai? Bai. Ja datorren urtean beteko ditugu 50 urte. Erakunde moduen, ze jarduera bera apurbet lentsua basi izan 70ean, eta hor denbora horretan, denbora guztien euskera eta euskal kultura batzen eta beti zabaltzen, beti transmisio horreri begirez, da? Eta horretan jardun dugu eta aurrerantzean behar dalakoan gagoz eta aurrera egiteko gogoan. Asier, ezberdina izango da bai liburu hau, gazteleraz edo euskeraz. Ezberdina izango da jardun hau, gazteleraz edo euskeraz egitea. Kazetari euskaldunak izan behar dituelako bai kontuan beste gauza asko? Bai, hizkuntza kazetariaren lehenengoko tresna esan dezagun, hizkuntza da. Batzuk ez dira horretaz jabetzen, baina lehenengo tresna euskara da, eta euskara lantzea ze garrantzitsua den, Igonek eta biok badakigu, horretan ibili gara urte askoan, ez da? Baina, nik uste dut, kazetari euskalduna jabetuta goten dela horrekin, baina oso importantea da, jabetuta goteaz gainera, lantzeko lekuren bat eukitzea, gero eta gutxiago, edo, nik ezakit, niretzat labairu izan zen nire euskara lantzeko lehenegoko lekurik garrantzitsuena, labairu izan zen, ni labairuren uda ikastaroetan ibili nintzen, zoragarri oso pozik ibili nintzen, eta aukera aukin nuen euskara lantzeko, euskara ezagutzeko, ez da lantzea, bakarrik ezagutzea ere bada. Zenbat gauza dagoen euskeraz. Oinarrizkoa eta norberaren izatea esaten gabiltzena, testuinguruak egin beharko dira, esaten gabiltza zientziari dagokionez, itzulpenak egin beharko dira, azalpenak eman beharko dira, adituekin egon beharko da, hori guztia, eta norberaren izan da, erakutsi dugulako, hori guztia geure izan da egiten dugula eta posible dela, baina balabor lanobe bai egon egiten ari zaretena, honelako liburu bat, sortzerakoen zelan lagundu hau erakargarri egiten, hau erabilgarri egiten. Ja, gauzak asko aldatu dira, hor deriok ikastaron neue ibili nintzen azion sasoian, eta neuretzako euskera gazko lehenengo hartu monazan, ze eskolan erdera iten gendun, eta dan erderaz ikasi gendun, ez da? Gero, han ikusten dozu zer dan euskaldune izatea, eta euskeraz bizitzea, ez da? Karo, gaur eguneko giroa guztiz diferentea da. Eta dana dago eskura, eta oso importantea da erdera behiakitea, inglesa behiakitea, eta honetaz behiakitea, besteagaz behiakitea. Gero gaztei dana erakargarri egin behar jake, erabili daien, gozatu daien,
Eta, bueno, guztiz aldatu dire motivazioak, noberaren implikazioak, konpromisoak eta abar. Gaur egun euskera lantzeko bitarteko asko dago, lehen ez egoana, hiztegiek eta tresna informatikoak eta horren bitartez, baina azkenean norberak egin behar dago. Noberak egin behar dago, eta noberak egin behar dago hizkuntza hori bere, eta hizkuntza horretan bizi. Gero komunikau alizateko, hori asko dirten da. Evoluzio hori normala dana, gizarteko evoluzioa dana, liburuan ze ondo ikusten den bebai. Asier, zelan doazen gauzak aldatzen une oro, eta zelan moldatu behar garen une oro, testu inguru barrietara. Bai, bueno, ez dago zalantzarik, zientzia ezagutzak metatzen joatea da. Hori da zientzia azken batean. Eta, metatuz guazela mundua bera aldatu egiten dugu. Ez da gauzak ezagutzen guazen neurrian, mundua bera aldatu egiten da. Eta, oso importantia da, nik ustut badagoela kontzeptu bat gaur egun asko erabiltzen dena, eta da saretzea. Oso importantea da saretzea. Eta Labairuk horretarako bali izan du asko. Eta ze jente ibilidan Labairun, gaur egun zientziaren arloan dabiltzanak batzema pitarke, Donostiako nanogunean dabilena, edo Ikenitza eskolan dabilena zelan zan. Jokin, Gorosika. Saretzea oso importantea da, eta Labairuk horretarako lan bat, utxune bat, edo nik ezakitzer esan. Topagune bat, izan da bai. Zertan zabiltzate, Igonen? Danean, baina hasieran kasurako Labairu sortu zanean orduen, eto zan lehenengo ikastola, lehenengo aleginek eta hor andereñoak eta behar izaten ziren, andereñoak, ez maizuek, andereñoak. Eta horri prestau behar ziren, jente euskalduna zan, baina euskeraz ikasi bakoa, konplejo hori bebagoan, eta horrik euseia superau dira, baina orduen momentuen garrantzitsu esan. Eta gaur egun ostera, kontestu beste bat da. Gazteak jakin badakie ikasten dabe eskolan, baina gero erabilerarako hori hizkuntza apur bat estandarizatzen danean edo homologatzen danean, homogeneizitzen danean, hor aberastasuna, adierazkortasuna, zelan adierazi egoera diferentetan hizkuntza bera daukon aberastasuna zelan ugaritu, hor dau gaur egun gure eginkizuna gehau bez da. Eta gero gure jardunean hizkuntza beti landu dugu literaturari lotute, ez da? Azkenean hizkuntza bera asurdura eta da gauza bat, baina hizkuntza horren erabilera edo adierazpena literatura da berezkoena, ez da? Ero zientzia eta arlo guztiak komunikau behar direzetan esan ipez. Baina beti literaturari lotute. Eta orduen literaturaren bitartez asko ikasten da, irakurri ez. Ikasten da hizkuntzari buruz, baliabide diferenteak, esakuneak, espresibidadea zertzeko. Ikasten dire hango eta hemengo esakuneak, testu epedeko zuz, edo bizkaikoak, edo gipuzkoakoak, edo zuberokoak, edo orduen hori oso importantea da. Eta orduen beti joan gara bide horretatik, eta ontxebe horretan gabiz. Eta gero guk asko lantzen dugu, herri ondarea esaten duguna, ez da? Herri jakintza, herri bizimodua, eta bizimodu horretako harrituak, ohiturak, lanbideak, transmisioa azkenean, ze transmisio horretan doaz gure baloreak eta gure identidadea moten dozkuenak. Hau da nire liburutegia, erdi bat literaturarako eta bestea musikarako. Lehenengo liburuak ez daude hemen, Anaia Arrebarenak ziren, Los Cinco, Mafalda. Orduan, nik uste 18 urtekin edo hasi nintzala liburuak erosten. Eta, ikuste dezunez, liburuak hasi dira diskoen espazioa okupatzen. Orain ja, aspalditxotik, musika streamingen bidez entzuten dut eta. Bi aukeratu ditut, lehenengoa, El árbol de la ciencia, Barujana, irakurri nun, 20-22 urtekin, alegia protagonistaren adina. Eta naiz argumentuarekin akordatzen, baina
baina bai askatasun sentimentu bat oso potentea. Atzean geratu ziren ikasketak, gurasoen etxea, gurasoak, eta bizitza osoa aurrean zegoen. Eta sentimentu hori eta Barojaren existentzialismoa ere hori iltzatuta geratu zitzaidan. Eta bigarrena, Butterby konpainia, Bilamatasena, eta liburu hau aukeratu dut, ze hemen Bilamatasek aipatzen du ezezkoaren literatura. Eta niretzatura izan zen egundoko inpaktua. Ez da nola Rimbaud bezala, idazle batek, genio handia daukana, halako momentu batean erabakatzen du ez dula gehiago idatziko. Alegia badagola, artetik harago badagola bizitzerik. Eta hori niretzat momentu hartan izan zen halako shock bat. Bi autobiografiak hautatu ditut. Lehenengoa, Miles Davisena, oso entretenigarria, aspaldi irakurri nun, eta lezio bat atera nun hemendik. Miles Davis bizi izan bere herrian, eta enteratzen da badagola estilo berri bat, bebopa, modan dagona, New Yorkera, ara juten da, lortzen du haiekin jotzea, Dizzy Gillespieekin eta Charlie Parkerrekin, baina handik gutxira kontrolatzen da hori ez dela bere estiloa, eta bere estiloa dela beste estilo bat apalagoa, eta sortzen du cool jazz. Eta bigarrena da George Martinena, orain dela gutxi irakurri ditena, George Martin musikari totala. Beatlesen produktorea, baina orkestrarako idatzi zuen, komedia grabatu zuen, Peter Sellers, Sofia Loren, eta liburuaren tonua ere oso gustoko dut. George Martin idazten du modu neurritsuan, zentzuzkoan, eta gentleman bat. Lehenengoa, Mandarin Dotore albuma, Rafa Egurenekin eta Jose Luis Tumetarekin egina, orain 20 piko urte. Rafa Egurenek pasazizkidan Tang dinastiaren hainbat poeten, 3 poeten hainbat poema, Du Fu, Wang Wei eta Li Bai, eta une egokienean harrapatu ninduten. Zen filosofia, budismoa, eta, egin ditun 30 pieza labur, horren beste poeman oinarrituak. Eta hemen, albumean, Jose Luis Tumetak marraztu zituen zazpi marrazki zoragarriak. Eta diskoa ere, gaieta, nik uste daukaten politena. Eta bigarren lana, Lied kuadernua, orain dela 2 urte argitaratu nuena, eta hemen Lida konposatu nituen gaur egungo euskal 7 poeten poemetan oinarritua. Eta hor daude Iluz Esteban, Juan Luis Zabala, Itziar Ugarte, Josu Goiko, Goizalde Landabaso eta Jon Gerediaga hauek. Zientzia horrek, ezagutza horrek, sentsazioa igone, errunkagarrien aurrean jarri gaituela guztiok, kazetariok gure profesioan, zer esanik ez, zientzialariak, danok, irakasleak hezkuntza esaten gabiltzena, instituzioak eta bar, erronkagarrien aurrien, ze sentsazio dana oso arindu ala bebai? Oso arindu ala, ez da, labairu sortu zanean, hasi ziren Atlas Etnográfico de Baskonia proiektua martxan ipinten Don Jose Miguel Barandiaranen proiektua, ez da. Segaitik, 60-70ko hamarkadan, industrializazioak ekarrelako
mundu tradizionalaren desagerpena. Osea, ja ikusten zen, baserrietatik gizona fabriketara beharren joaten, baserri mundue galtzen edo aldatzen esango dugu. Galdu irabazi hori kontzeptu hori ez dagokie. Aldatzen, eta hori dana batu beharra egoala transmisio hori egiteko, ezagutzeko, nondik gatozen eta bar, ez da? Orduen holan ikusten zen, baina aurrera hobe bai, ez da? Makina beti ekarri dabe aurrerapena, eta gaur adimen artifiziala gazgabiz, aurrekoan izan zen internet, aurrekoan izan zen, ez dakit, beti dagoz gauza barriek, eta aurreratu behar dugu, eta erronkei erantzun, beti, osea, horrek erronkak ezin dugu alde batera ez ikusi egin, horrek hor dauz, eta aurrera ingo dabe gure zeinez, eta tren horretan joan behar dugu, eta oso importantea da euskerea horre egotea. Horre egotea eta horri trenak ez galtzea. Ze bestela atoan geratzen zara bide bazterrean eta gure hizkuntza berez gitxitu da edo txikie beste batzuen aldean eta, klaro, guk ikusten dugu gure hizkuntza eta gure kultura gure nortasuna direla. Osea, gure identidadea moten dozkuena gure kultura da. Nahi hori, dan hori, bakotxari bere kulturak, ez da? Horregaitik, oin gizartean beste aldaketako bat, aldaketa handietako bat da, zenbat lekutako jentea daukogun ondoan, ez da, alkarregaz bizi gara, edo alkarren ondoan zikeran, alkarregaz ez beti, baina lortu behar dugu alkarregaz bizitea. Orduen zein da bat egiteko modua, kulturak batzen gaitu. Osa, guk errespetatzen badugu bestearen kultura eta ekarriko dugu gurera bai, ez da, hori da zubiak egiteko eta loturak egiteko bidea. Eta gu jaubetu behar gara eta zagutu zer garen eta zelangoak garen gure kultura zer dan, besteak askon partiduteko eta iteko, ez da. Zegoen zuten igone, baina beti irten bideren bat aldaketa horretan irango dugulako, eta aurre egingo dugulako erabatera edo bestera, eta erronka hoien aurrean oso lotuta daude bai, Asier oinarriarekin eta liburuaren oinarriarekin, nola egin era zentzuzko baten eta era justu baten aurrera, gizarte kontuetan eta bai, jakintza horrekin ez da, eta zientzia jakintza moduan definitu dugu liburuan. Bai, nik hor kontzeptu bat aipatzen dut liburuan eta da zientzia komunikazio inklusiboa. Zientziaren komunikazio inklusiboak esan nahi du, alde batetik komunikatzen denean, zientziaren berri ematen denean, denon ekarpenak izan behar ditugula gogoan, ez da, gauza jakinea da emakumearen rola, emakumeak zientziaren aurrerapenean izan duen papera guztiz baztertuta utzi dela, kasu batzuk daude oso ezagunak, eta, zientziaren komunikazio inklusiboak esan nahi du, Errai moduan bai. Bai. Ikerrai moduan bai, ikertzaileen alde bai, baina bai. Hori da, denon ekarpenak. Ez da oso ikertzaile importanteak egon dira, emakume ikertzaile importanteak egon dira, eta baztertuta utzi dira, edo haien izenak ahaztu egin ditugu, hori komunikatu egin behar da. Ez da, esan behar da, hau emakume honek deskubritu zuen, edo emakume honen ekarpena da, eta ez emakumeena bakarrik, esate baterako beste gizarte talde batzuen ekarpenak, beste arraza batzuen ekarpenak, zekaro, zientzia beti pentsatu dugu gizon zurien kontua dela. Zientzia ez da gizon zurien kontua bakarrik, zientzia gizon emakumeen kontua da, arraza guztietako pertsonen kontua da, orduan, zientzia komunikatzen denean edo zientziari buruz hitz egiten denean, hori dena azpimarratu beharra dago. Eta aldi berean, zientziaz hitz egiten denean eta zientziaren berri ematen denean, oso importantea da bestaldea ere kontuan hartzea, ezta? Esan dugu, bidegilearen betekizuna zein da? Audientziaren edo ikusentzuleen interesak zein diren detektatzea eta informazio horretara bideratzea, ezta? Orduan, hartzaileak izan litezke emakumeak, hartzaileak izan litezke beste arraza batzuetako pertsonak, beste sexu orientazio bateko pertsonak, izan litezke, gogoan ez dauzkagun pertsona batzuk, ez da, edo beste dibertsitate funtzionala daukaten pertsonak. Hori da kontuan hartu behar da zientziaren komunikazioa egiten dena, ez da, hori da ikuspegi inklusiboa, edo hori da zientziaren komunikazio inklusiboa importantea niri ustez.
Netflixen edapenak ikusentzunezko kontsumoa eta hizkuntza ohiturak nola aldatu dituen aztertzen du egileak, euskararen tokia eta zinemaren etorkizuna jorratuz. Minbiziak sortzen duen ikusezintasunari aurre egiten dio egileak ahots poetiko sendo baten bidez. Bere bizipenetik abiatuta, intimitatea eta ikuspegi kolektiboa uztartu ditu, idazketa prozesua bera sendabide bihurtuta. Urtemuga festa antolatu nahi diote lagunek Martinari, eta zure laguntza beharko dute marrazkien artean ospakizunerako behar den guztia aurkitzeko. Atsegin dut papera. Atsegin dut liburua eskuan hartzea eta orriak pasatzea. Gizateriak 5 mende izan ditu liburua deritzon artefaktua ontzeko eta benetan ona atera zaio. Ni lanagaitik ohituta nago pantailen irakurtzera, baina pantaila hotza da. Papera epela. Pantaila inpertsonala da. Paperean nahi dudan bezala azpimarra ditzaket interesatzen zaidana, horri puntak tolestu ditzaket, postitak itzatzi ditzaket, horri ertzean idatz dezaket. Horrela, gainera, testua barneratu egiten dut, errezago asimilatzen dut, eta gainera, horrez gainera, liburua irudia ederrez apainduta badago, eta tipografia ikusgarri zornituta badago, irakurtzea gozamen utz bihurtzen da.